itsasorik zabalenean. Udako gau bareak barruko haizea dakar eta oroitzapenak. Kasualitateak orbita zabaleko planetak direla otu zait, zeruari begira. Behin edo behin ageri dira bakarrik. Eraztunarena kasualitate handiegia da, baina ez du ajola. Importanteena orain hause da, urte askoan, eraztunaren historio hori sinesgarri egin zitzaela, gure aur, adimen txikiei. Gau ez, itsasoak legatz baten diztira du. Izarrek salto egiten dute ezkaten antzera.